Ekaitz, gauero, hau da zure lagun bana ezina. Bai, hoxe dut. Nire, zea, jostailua. Konta iguzu nola funtzionatzen duen. Bai, bueno, honek finean egiten duna da aizia sartu. Tubo honetatikan, hartzen duna aizia, bideratzen dela, ba... Hau sudurrean jartzen da? Bai, hori da. Egokitu, estutu, tapeak automatikoki detektatzen duia, preseilua, eta aizia sartzen hasten da. Bera. Eta botatzen duna aizia. Bai? Laguntzen duena da arnasbideak erekitzean laguntzen du, eta horrekin egiten dena da haize falta hori gertatzea apnea dagoenean. Erraz ohitzen zara horrelako batekin lo egitera? Ez. Eta esango zenuke funtzionatzen duela, zure krisiak gutxiago direla egun? Nik uste dut atxeden hartzen eta lo egiten laguntzen didala. Eta, bueno, bintzat, arnasketaren faktorea nolazpaite orekatu iten da edo aurreten zaio. Baina nire kasuan ez ditu ekiditen episodioak. Baretu egiten note ditun? Akaso bai. Ekaitz, ondo lo egin da zatoz? Bai, gaur bai. Gaur bai. Zezuri duela 17 urte loaren nahasmendu bat detektatu zizuten. Bai, urte askoren poderilloz, froga ezberdinak eta alegin ezberdinen ondoren, parasomnia no rem edo ez rem dela esan diate. Eta zuri zehazki zer da gertatzen zaizuna? Nik nola baite parasomnia bada txikitan, amets gaiztuak izan ditugunean eta izaten dienean, joera izaten da negarrez esnatzia, nolazpaite mugimendu horiek egotia, batzuk ere sonambulismoarekin lotzen dute, parasomniak ditu mota ezberdin asko. Eta uste dut, horrezaz gain, beste zeo zer ere badaukazula? Hori aztertzen, detektatu diate ere bai, loaren apnea edo egiten dudala, badagola arnasketaren nola baiteko arazo bat. Noiz konturatu zinen zerbait gertatzen zitzaizula? 2008ko buelta horretan, gau batetan, esnatu nintzen gelako lehiuan kristala lertu nula buruakin, eta eskua odolez, eta hemen ere zea batekin, arrakala edo zauri batekin, eta esan nun, hau ez da normala. Nola esnatu zinen? Kristalan kontra emandako kolpearen ondorioz, edo oean zeunden jada, nola izan zen? Kontua da hori, lo neola, eta ametxetan segurazki ez dut oroitzen. Nola esan zen zehazki, baina ametxetan egon ere bizipen horietan, eta konturatu nitzenean, esnatu nitzen, kriston zalapartarekin, eta oinaziakin, eta argila piztu zituen ere bikotekideak, eta odoldutan eola konturatu nintzen, eta hola, izan zen pixka bat, ostras, oean nola gertaleiteke olako zerbait, ez? Zenbatero gertatzen zaizu? Bolaraka izaten da. Batzutan, adibidez, udaranta, lasaien dagoen momentutan da, ez baldin badet gaua, luze berandu oheratzen zea, alkohola edaten dezu, digestio astunak, ez badezu horlako ez ere egiten, gutxi. Baina gero beste bolara batzutan, udazkenetan, hor badaude, ez dakit zer arrazoigatik, baina badaude bolara batzuk, igual egunero. Gertatzen dira. Urtian zenba gertatu daitezken? Astian behineko media bat, ingo dugu, gutxi gara bera. Esan diguzu 27 urte zenituela, kristalaren kontra kolpea eman da, horrek alarma guztiak piztu zituela. Ez dakit beste krisirin bat izan duzu, ondorio fisikoak ekarri ezkizuna? Bai, oetikan erori eta mesillaren kontra buruarekin eman, eta kolpiak, oearen, kanapearen kantoian kontra ere bai, zauriren batekin. Gehienak izaten dira zauriren batekin, eta kolpiak. Danontzat hain osasungarria den loa, zuretzat, oso arriskutsua izan daiteke? Bai, baina ez dakiten ez alarmismoan esaten dugu, bazen babestea. Kantoi hori babestuta, oain arte egia esan, ez dut beste
zauri larriegiago, o larriagorik izan. Eta holako gautxar baten ondoren, zu nola egoten zara? Nabaitu izan detena da, moteltxiago, nabiela, bakizu, lambro ze hori, ez? Nik uste lo faltaren sentsazio hori, ez? Pixka bat belaino eta pixka bat motelago. Bai nabaritu izan detela hitz egiteko garaian, zea pixka bat. Iztotel pixka punto hori. Eta krisi horietaz jabetzen zara, lo zaudenean? Batzutan bai, gehienetan bai, beste batzutan ez. Hurrengo goizean hitz egin dezakezu gertatutakoari buruz. Bai, batzutan abisatu esan iten dit bikotekideak, eta beste batzutan, nik esaten dut, gaurre bai salto indet, edo gaurre bai indet zehose. Bai, eta batzutan, nik uste dut, noizbaite, hogetikan jeiki eta balkoira atean naizela, ametxetan neola. Baina ez dindut eguneko hurien esan. Nik uste dut, hori baita esan nula, ostras, programatu behar den nire buruan, hau ez detela inoiz gehiago ingo. Eta nire buruari, lotara juna horretikan, ukirinu bolala, esaten nula, zu, ametxetan, balkoitikan, ez dezu salto egingo. Esan nahi dut. Bai. Estres handiko boladak izaten dira txarrenak? Bai, guztiz lotuta dago. Estresa, esan daiteke laneko gauzan pilaketak, eta emozionalki moituta egotia, tristura beak eragindakoa, ardurak sortutakoa. Bai, horiek dia detonante nagusienak. Horiekin badakit, zehose gertatuko dela. Bai. Zure loaren nahasmendua tratatzeko, psikologora ere jo duzu? Bai, eta emozioen kudeak eta horretan onartzea nola zauden, eta hori urrats horretan, esan zan, elikadura zaindu, gauaren garbitasuna, edo eginen zuen esaten zaion hori ere zaindu. Nola egiten da hori? Hori egiten da, azkenean, lotara garaiz joan da, digestio eta liseriketak eta denak garaiz egin, alkohola ekidin, tabakoa ekidin. Baretzen laguntzen. Bai.